Bueno, niretzat ere galdera berria izan da, ez? Nola irakurri behar den bertso bat edo bertsoaldi bat. Normalean bertsoak kantatu egiten ditugulako, baita besteenak baldin badira ere, ez? Alde batetik, bertso horiek testu diren neurrian, testua ondo ulertu behar dugula, ez? Sentitu, usaindu, eta hortarako beharrezkoa dela behin da berriro irakurtzea, idazlearen edo sortzailearen matizak antzemateko. Bigarrenik esango nuke askotan arriskua dagoela kontesturik gabe emateko bertsoak, eta bertsoak ari bat edo abiapuntu bat izaten dute, izan daiteke gai jartzaileak emandako gaia, edo bertso afari batean edo libreko saio batean zegoen abiapuntu bat. Hirugarrenik, eta nik uste dut zailena hau dela, kantatuz ez, baizik eta errezitatuz ematen baldin baditugu bertso batzuk, testu bihurtuta ematen ditugula eta entonaziorako klabeak direla puntuazio ikurrak. Orduan esango nuke transkripzioa puntuazio ikurrekin transkribatu behar dela, horren arabera egingo ditugulako entonazioak. Eta azkenik esango nuke testua errezitatu behar dugula, ez hainbeste kantatzerakoan egiten dugun bezala metrikaren eta neurriaren menpe, baizik eta jarraikortasun batekin, testuak eskatzen dituen entonazio aldaketa horiekin, patxaraz eta gozatuz, gozarazteko. Bertso hauek Alaia Martinek kantatu zituen 2019ko udazkenean Azpeitian, kartzelako ariketan, eta gai hau eman zioten. Famatua zara. Bada urte erdi, inork ez dizula deitzen elkarrizketarik egiteko. Fama iritsi zen hartan, nola nintzen, divertitzen. Ona nintzen. Ona izaten ere, enintzen ahalegintzen. Aktore gisa keinuak eta begiradak fintzen, nire izena bihurtu zen, Hollywoodeko izen. Castingak ere agendan ia ez ziren kabitzen, baina orain zehaztera ere enaiz atrebitzen. Famatua naizen edo famatua ote nintzen. Famatua zen txilborran barrenean neraman pelusa, jausten zitzaidan hile bat, edo azaleko geruza denak. Eta azkazalak nola pinta, nola luza. Dena zen argi eta foko, dena opari, dena luntxa, dena zen arrakasta eta estetika ebakuntza. Baina, joño, hau omen da estar sistemaren funtsa. Arima nintzela uste eta azkenean gorputza. Orain zahartu omen naiz eta gantza gerri bueltan. Aldakak ere aldatu egin zaizkit aldaketan. Sofan eseritan nago. Nire etxeko paretan nire argazki bat dago. Hor ikus dezaketan. Bakarrik eta triste dago azkenengo asteetan. Nik blokeo bat izan dut nire estarriko krisketan. Orain ikasi beharko dut neure buruaz hizketan.